Hemen monomioen arteko eragiketak egiteko, batuketak eta kenketak agertzen dira, beraz begiratzen dugu zeintzuk diren antzekoak. Ikusten dugunez, hemen x eta hemen x. Beraz, bi monomio horiek batu ahal izango dira. Bi ken 3 eginez, bider x. Gehi, orain, honen antzekoak, i, zazpi, gehi bat, bideri. Eta baitzeko, ken x karratu. Horrek ez du antzekorik. Emaitza azkenean geratzen da. Minus bat x, gehi sortzi i, ken x karratu. Hurrengoan, gai antzekoak bilatzera goiaz. Batuketak eta kenketak egin ahal izateko. X karratu, y karratu, ez dago lakorik. Beste gai antzekorik. Beraz, geratuko da, x karratu, y karratu. X karratu y, beste bat aurkitzen dugu hemen, beraz, ipintzen dugu gehi, minus 3, lehengo kasuan, agertzen dana biderkatzen, gehi bat. Ez da bat hori ikusten, baina bat biderkatzen ari da hor. Eta, amaitzeko, x ikarratu, x ikarratu. Beraz, gehi, minus bost, gehi bat. Ikarratu. Azken emaitza izango da, x karratu, y karratu, gehi minus bi, hau da, ken bi, x karratu y, gehi minus lau, ken lau, y karratu. G ariketan monomioen arteko biderkadura agertzen da. Biderkatzeko egin behar duguna da, monomioen zenbakizko parteak beraien artean biderkatu. 3 laurden eta bat erdi. Eta gero letrazko parte biak. Ez dira antzekoak izan behar. Kasu honetan bai dira, baina ez da derrigorrezkoa biderkadura egiteko. Orain, zatiki hauen arteko biderkaketa 3, 8 da, eta berreturen arteko biderkadura x ber 6 da. Berretzaileak batu egiten direlako. H ariketan agertzen dira biderkadurak, batuketak eta kenketak. Lehentasuneko eragiketa da biderkaketa, hemen dauden biderkaketak, eta amaituko dugu batuketak eta kenketak eginez. Biderkadurak egiteko, biderkadura arruntak dira, x bider x karratu, x berriru. Ken, bost bider x. Hurrengoan, minus 3 x berriru, ken 6 x karratu. Eta, azkena, minus 7 x karratu, ken 7. Orain gai antzekoak, x berriru eta x berriru, antzekoak dira. Bat x berriru, ken 3 x berriru, minus 2 x berriru. Minus 6 x karratu, ken 7 x karratu, antzekoak dira. Minus 6, ken 7, minus 13 x karratu. Minus bost x honek, ez dauko antzekorik, minus bost x, eta minus 7 honek ez du antzekorik. Beraz, azken emaitza, honela geratzen da.